Kaixo, Asier Aldama naiz, Amurrioko gaztea, margolaria, nire izen artistikoa Asier Jandi, eta astelehenetik nago hemen, faktoriaren sormen egonaldietan. Eta, ostegun honetan erakustaldi bat egongo da hemen, arratsaldeko 7etan, eta bertan nire prozesu piktorikoaren emaitza batzuk partekatu ahalko dizkizuet eta prozesuan dauden hainbat kuadro. Azken aldian margotzen ari naizen serio honi bilaketa baten kontakizunak izena jarri diot. Serie honetan nire prozesu pertsonalean eta nire bidean sortutako hainbat galderei erantzun piktoriko bat ematea bilatu dut, eta lortutako irakaskuntza horri ere bide piktoriko bat bilatzea. Ostegun honetan faktorian itxaroten zaituztego, arratsaldeko 7etan, eta bertan egindako lana ikusi ahalko duzu eta horren inguruan hitz egin ahalko dugu.